Arratsaldeon guztioi, berriz ere hemen gaude, gaurko egunerako bi elkarrizketa dauzkagu programatuta. Alde batetik, Altsasuko gurasoak etorri dira guregana, Koldo eta Abel etorri dira guregana bere kasuari buruz hitz egitera. Eta bestaldetik, Lucia eta Ebai etorri dira baita ere guregana. Lucia Nafarroako Iesaren aurkako batzordearen kide da, eta Ibai Nafarroako Gaztediaren kontselutik dator, aste hauetan zehar eta jai hauetan zehar egin dituzten kanpainei buruz egitera. Baina momentuz gaitzezen gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak azaltzera. Lehenik eta behin, 1523ko uztailaren 30ean, Joane Santxe eta Berpizkunde Garaiko azpeitiar konpositore eta apaiza ospetsua hil egin zen. Mende batzuk geroago, 1898 urtean Otto von Bismarck, politikari prusiar-alemaniarra, estadista eta Alemaniako kantzierra, Alemaniako batasunaren egilea, hil egin zen 83 urterekin. Goazen orain gaurko eguneko azal nagusiak errepasatzera. Diario de Navarrako portada nagusiarekin hasita, 2030 urtera arte 100.000 nafar langile erretiro dela eta ordezkatuak izango direla azaldu du Navarrak bere titular nagusian. Alboko albistean berriz, Maia Iruñean izendapen libreko 26 karguz inguratu dela komentatzen du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Maria Txibite ageri da ostiralean Nafarroako presidente izan daiteke EH Bilduk estentzioa ematen baldin badio. Javier Espartzaren hitzak ekarri dituzte azal nagusira ere, regionalistak PSN EH Bilduren besoetara bota dela adierazi izan du. Osasuna taldeak bestalde, Adrian López jokalariarekin negoziatzen ari dela iragartzen du ere. Bestalde, Lizarte estrukturak 2020an talde kontinentala aterako duela azaltzen du ere. Eta azkenik, Alpeetan korrika zegoen nafar bat tximista batek harrapatu duela azaltzen du egunkariak. Dira Dentizaseko azalarekin jarraituz, Txibite ostegunean investidurara iritsiko dela eta ostiralean presidentea izatea espero duela azaltzen du Notiziasek bere titular nagusian. Alboan, Maria Txibite eta Ramon Alzoriezen irudi nagusi bat ageri da. Berotegi efektuko gasen areagotzeak klima aldaketaren lege bat behar dela komentatzen du egunkariak ere. Bestalde, etxala zen 1926ko 4 biktimen arrastoak berreskuratu direla azpimarratzen du ere. Eta azkenik, gobernuak fiskaltzaren aurrean etako kideen omenaldiak salatu dituela azaltzen du. Gara egunkariko portada aztertuta, EH Bilduren gaurko kontsultak Nafarroako investidura markatuko duela eragartzen du bere titular nagusian. Alboko albistean, G7-gatiko bista judizialentzako prefabrikatuak ipiniko dituztela azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Euskal Herriko Errugbi Ligaren aurkezpena ageri da. Ipar eta Hego Euskal Herriko taldeak arituko dira liga honetan zehar. Bekaldean berriz, makiei buruzko 10 urteko ikerketa bati buruzko erreportajea dakarrela eta Eskoziako independentzia gelditzeko Boris Johnsonek milioiak promestu dituela azaltzen du egunkariak. Berria egunkariaren azalarekin jarraituz, Urkulluk gogor salatu ditu eta fiskalak presoen harrerak ikertzen hasiko dituela azpimarratzen du berriak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Bakartxo Ruiz EH Bilduko eledunaren argazki ageri da eta honen hitzak erregimena ahultzen jarraitzeko abstentzioa bide izan daitekela uste dutela azaldu du Nafar parlamentariak. Alboko albistetan berriz, Gasteizen Mercedesek 4.200 auto gutxiago egin eta gaueko txandak kenduko dituela zehazten du berriak. Bestalde, Just Eatek eta Takeawayk jana banatzeko enpresa erraldoia sortu nahi dutela azaltzen du egunkariak. Beka aldeko albisteekin jarraituz, umeetako oporri buruzko artikulu seriaren lehen partea dakar berriak. Ander Guevara Errealeko jokalariari eginiko elkarrizketaren aurrerapena dakar ere azal nagusiak. Bestalde, Domingo Garat, pastorala itzuli egin dela azaltzen du ere. Gainera, karbon isuriak Nafarroan 1980 geroztik 142an ugaritu direla zehaztu du berriak ere. Eta azkenik, San Ignazioz jaiei buruzko gehigarria eta amazigen kultura Tunisian itota titula duen artikulua dakar egunkariak. Euskal Herria Erratiko azalarekin amaituko dugu. Zalduan, Arantzadik erromatarren bainuetxe baten arrastoak aurkitu dituela azaltzen du. Bestalde, Ferminek Sanferminetan irisgarritasun arazoak salatu dituela, eta Itaroko zinema zuzendaritza epaile aurrean egonen dela ageri dira azal nagusian.
Goazen gaurko eguneko albiste nagusiak azaltzera. Berriobitiko albisteekin hasiko dugu albistegi hau. Rafting irtera bat antolatu dute abuztuaren 22-ako. 14 eta 30 urte bitarteko gazteentzat zuzendutako rafting irtera antolatu dute abuztuaren 22-ako. Murillo de Gallegoan izanen da irtera hau eta izen emateak abuztuaren 6 arte egin daitezke 012 telefonora deituz. Goizeko 8:00 arterako da autobusa Artika plazatik eta 10:30 izango da rafting saioa. Gero, bazkari autogestionatua egonen da baita bisita gidatu bat ere. Abuztuan zehar multikirol saioak egonen dira ere. Doako jarduera, Añezkar, Artika, Berriobiti eta Larragetan izanen dira. Badminton, hokei, jolas kooperatiboak, pilota, jolasak egonen dira besteak beste. 4 urtetik hasita 3 adin talde desberdinak osatuko dituzte taldeak. Informazio osagarria udalaren kirol eta gazteria zerbitzuan. Berriozarreko albistei emango diogu paso orain. Maitena hotelaren ingurunea berreskuratzeko plana jende horrean erakusgai dago. Berriozarreko udaleko gobernu batzarrak 2019ko maiatzaren 22an eginiko bilkuran hasierako onespena eman zion Maitena hotelaren ingurunea berreskuratzeko hirigintza jarduketaren plan bereziari. Onespena udaberrian herritarrek parte hartzeko egindako prozesuaren ondoren egindako urratsa izan da hau. Une honetan onartutako agiria jendaurreko erakustaldian dago 2019ko abuztuaren 25 arte. Burlatako albisteekin orain. Nazioarteko lankidetza senidetzeetarako laguntza publikoen deialdia martxan da. Deialdi publikoa martxan da 2019an laguntza publikoak eskatzeko nazioarteko lankidetza senidetzeetarako. Abuztuaren 26 arte, eskabideak aurkeztu ahal izango dira. Burlatako udalaren erregistro orokorrean egin beharko dira aurkezpenak. Udalaren webgunean informazio osagarria dago deskargatzeko. Ostegunean hasiko da Burlata Blues jaialdia. Burlata Blues jaialdiren 13. edizioa ostegunean hasiko da. Abuztuaren 1-tik 11 arte iraungo duen edizio honetan hainbat taldek hartuko dute parte. Besteak beste, The Cheap and Nasty Boys, Los Deltones, Mississippi Queen and the Wet Dogs eta askoz gehiago. Udal parkean izango dira kontzertuak eta 2 film ere proiektatuko dira jaialdian zehar. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Ostegunean aparkatzea arautua itzuliko da Iruñeko hirira. Aparkatzea arautua eremu urdinekoa delakoa. Abuztuaren 1-tik aktibatuta egongo da ostegunetik zehar. Sanferminak igarota ustelaren 15-tik egondako geldialdiaren ostean zerbitzua indarrean dago berriro ere eta martxan. Hirian zentarritutako eremua zer koloretakoa izan, urdina, laranja, gorria edo berdea eta horri dagozkion ohiko ordutegi, tarifa eta berezitasunekin bat. Iruñean Burgoen plazako kontzertu programa hasiko da. Musika Burgoen plazan programaren baitan hainbat kontzertu eskeniko dira abuztu osoan zehar, askotariko programazioa eskeniko dutenak. Zentral Antzokiak antolatutako ekimena da hau eta gainera larunbatetan dantzak egonen dira eta igandetan bermuta antolatu dute ere. Goazen orain gaurko eguneko bi elkarrizketei paso ematera, esan bezala alde batetik Altsasuko gurasoak dauzkagu elkarrizketatzeko eta bestetik Nafarroako Ihesaren aurkako batzordeko kide bat eta Nafarroako Gazteriaren Kontseiluko kide bat etorri dira jai hauetan zehar egongo diren kanpainei buruz egitera. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki,
ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera, uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Almandozen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen. Arratsaldeon, gaurko elkarrizketatuak etorri dira, Koldo eta Abel dira, Altsasoko Gorasoko kideak dira, eta datorren hilabetean, irailean zehazki izango den epaiketari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon biei. Arratsaldeon bai. Zer moduz? Bai. Bueno, espektatiba berri honekin eta saberea behin betiko aldaketaren bate ikusten dugun. Esan bezala, irailean Auzitegi Gorenean egongo zarete, bertan errekurtsoa egin behar den epaiketari buruz bertan egotera, ezta? Zer suposatzen du berriz ere epaiketa batetik pasatzea? Bueno, urduritasun asko, kasu honen inguruan nola jundiren gauzak ikusitak eta hori, gehiago ez, eta oso bortitza izan da, hasieratik-an, eta espero dugu, konfiantza asko daukagu, aldaketaren bat ikusteaz, eta ez da normala, nola jundiren gauzak, eta ez da normala gazteak, kartzelan egotea, istilu bat egingatik, eta gomien tartean jarriko dugu istiluarenaz, eta ez dakigu zer gertatu zen, eta epaiketa Audientzia Nazionalean izan zen epaiketa, ez zen deus ez argitu. Orduan, dena zalantzetan dago eta aberria aldaketak ikusten dugun. Nik esango nuke pixka bat itxaropenak, ez? Beti gure prozesu luzea izaten ari da, 3 urte beteko dira, baina itxaropenak ez ditugu inoiz ahaztu behar eta beti izan dugu hasieran gure prozesu bagenekien luze izango zela ikusita nondik zetorren, eta jartzen genituen gure itxaropenak gorenean. Badakigu Gorenak ere zenolako erantzunak eman dituen beste kasuetan, baina beti hitz egiten denean justizia eta epaiketari buruz eta epailei buruz, beti Gorenarekin esan da izatekotan zentzudunez edo jokatzen dutela, eta hori da gure itxaropena. Baina ezin dugu ahaztu ere Madrilen eta Audientzia Nazionalan gaudela, Gorenak Nafarroako audientziari esan ziolako ezetz eta eman ziolako Audientzia Nazional ere. Orduan da kontraesan bat, alde batetik beldurrez, badakigu ere zertan datzan historia, baina beste aldetik itxaropena. Kasu honetan, aurreko epaiketan ez bezala, akusazio partikularrek ez dute errekurtsorik egin, bakarrik defentsak aurkeztu ditu errekurtsoak, eta hori dela eta Auzitegi Gorenean egongo da epaiketa. Nola ikusten duzue akusazio partikularraren errekurtsoa kentzea? Desproportzioa hasieratik hor dago gauzatua. Desproportzioak bizi izan dutela gure kasuarekin eta bizi izan dugula beraiek ere badakite. Nola den posible probari gabe eta benetan gauzatu gabe eta frogatu gabe, nola den posible 2 urte eta 3 urteko zigorrak jartzea. Orduan, helegitea jartzen badute ere izango litzateke, guk entzun diogu eta komunikabideen aurrean Ordóñezek esan du, Consuelo Ordóñezek esan du, guretzako ere jarritako zigorrak handiegiak dira. Orduan,
elegitea jartzea izango litzateke, bueno, mingarria baino gehiago. Ezakit igual egin duten, kasua hain puztuta dagoela eta bizkatere protagonismoak entzagatik, nola ikusten duzuzu, Koldo? Ez dakit egia esan, belek esan duen bezala, bi alde daukagu, alde batetik kasu honek hartu duen dimensioak eta hori erabat desproporzionatua dela, gu betidanik hasieratik eskatu dugu justizia eta gauzak bideratu behar ziren bezala. Hori ez da egin hasieratik. Bai gazteengan bota duten injustizia guzti hau eta bai herriengan. Eta herria baitere jaso du eta hor gaude baitere. Eta honek orainik kontrasana edo bi ikuspegi desberdinetatik ikusita eta hori alde batetik berea aldaketa behin betiko lortzen dugun edo lortzen den eta ezin dugu gauza gehiagorik egin landu da bazter guztietatik eta Nik esango nuke baitaren, hasieratik esan dugula hau muntaia judiziala, mediatiko eta poliziala izan dela. Orduan, muntai horrekin bilatzen zena zen mendekua, mina eta eredugarri izatea. Orduan nik uste dut jarritako helburuak, beraiek jarritako helburuak, behintzat bi bete dituztela. Mina sortu dute, mendekua sortu eta eragin dute. Orduan, hori lortuz gero gehiago egitea zer, beraiek lortu dute nahi zutena. Baina bestaldetik nik uste dut efekto bumeran sortu dela. Gizarteak ikusi du hau injustizia, galanta izugarria izan dela. Gizarteak sortu du mugimenduak, elkartasunaren mugimendua, eta gizarteak ere ikusi du ezin dugula etxean gelditu. Atera behar dela, aldarrikatu behar dugula justizia eta denon artean lor dezakegula baita ere injustizia honetatik ateratzea. Orduan, nik uste dut badela garaia baita ere irailan, naiz eta injustiziarekin bizi, badago modua irailan amaitzeko. Nahi badute, amaitu dezakete. Argi eta garbi ikusi da, egin diren ekintzak manifestazioak eta hori Nafarro mailan handienak egin diren manifestazioak kasu honekin lotuta jundira, ez? Orduan, bizi garen garaietan eta hori olako kasuak estatu batean gertatzea bortitza da, gogorra da, eta behin betiko guri tokatu zaigu, bizi izan duguna bizi dugu, baina hemendik aurrera baita ere gelditu nahi dugu, edo gizartean gelditu nahi du, behin betiko gertatzea horrelako historioa. Zehazki epaiketa honetan zer lortu daiteke? Alde honenak ikusita eta txarrenetan egon da. Zer lor daiteke askatasuna. Nahi badute, askatu dezakete. Ze frogak eta frogatuta zer gertatu zen eta beraiek esaten dutena ez dago frogarik. Epaiketaren zehar ikusi da, bai jarri ziren, bai froga dokumentalak eta testigoekin eta ikusi zen argi eta garbi ezin zela frogatu beraien irakurketa edo beraien planteamendua. Bestaldetik badaude baita ere agrabanteak eta jokatu da horrekin zigorrak onditzeko. Hor badago agrabante bat oso eztabaidagarria dela eta da ideologikoaren aldetik planteatzen dena, hori Guardia Zibilaren taldearekin ezin da erabili agrabante hori, eta hori badaude aurretik beste epaiketak non ikusi den, badago baita ere Europatik etorritako bideak edo planteamenduak ez direla onartzen. Orduan hori lehenengo askatasuna, baina hori ez bada lortzen, lor daitekena da jeistea zigorrak. Eta ezin dugu ahaztu batzuk 3 urte daramatzatela eta beste batzuk urte bat pasata bete dutela.
Orduan, jeisten badira zigorrak lor daiteke baita ere askatasuna. Orduan, guk buruan daukagu askatasuna, eta nahi badute askatu dezakete. Eta ez dugu eskatzen gainera beti esan dugu impunitatea. Baina ordaindu dutenarekin, desproportzioak erabatekoa izan da, eta benetan askatasuna da lortu eta eskatzen duguna. Belek izan dako lotuta izanik, baita ere, ez da logikarik hasieratik eman zioten tratamendua, kasu honi, zergatik ez da ikertu behar zen gauza bat, zeta, ez ari interesatzen, zeta ikusi dute, peketan, gezurra hutsa zeudela, kasu honen inguruan, istilu horren inguruan, gezurra hutsia zeudela, eta ez ari interesatu ikertzea. Guk hasieratik izan genuen ikertu, eta gertatutako neurrian, edo gertatu zen neurrian, epaitu edo zigortu, ez? Baina ez, hau hasieratik bazegoen idatzita, eta horregatik junda kasua hartu du dimensio hau, eta horrela junda, eta horrela hartu du herriaren erantzuna. Garbi gainera ikusi da erabilera politikoa. Ez dago egunik nun edo Ciudadanos edo PPek aipatzen duela gure kasua. Jada mamu bat edo zein gauza, ez daukate argumentaziorik, orduan altsasu da baliabide politiko bat. Erabiltzen ari dira gure seme-alaben bizitzak, erabiltzen ari dira altsasuren hitza eta herria, erabilpen izugarria, edo nork ikusi dezakela. Harrigarria da nola erabiltzen duten kasu hau eta gazteen sufrimendua beren hildo politikoak bilatzeko. Baina, pixkat ere, komentatu izan duzu bel, nona gazteen ez parte guztia, baina hainbat gazte ia 1000 egun daramatzaten kartzelan, prozesua hasi zenetik, eta une batzutan horrein prozesuaren hasieran kurioso izan zen nola Madrilera eraman zituzten kartzelara, gero ere pixkate gerturatu izan dituzte, baina nara ere zuek bezalako familiak eta beste hainbat familiak sufritzen duten dispertsioa sufritu izan duzute, ezta? Bai. Guk askotan aipatu dugu eta guk sufritu duguna gaur egun familia asko daude gure egoeran berdinean, gu ez gara izan bakarrak, eta guk bizi izan dugunean baita ere aldarrikatu dugu gartzelan egon beharko zirela etxetik oso gertu. Eta horrela Euskal Herrian familia askok eta egoera oso gordinak bizitzen ari dira. Duela urte bat hain justu, bete zen, abuztuaren bukaeran edo hasi ziren hurbilketekin, amaitu zen irailan, eta geroztik 7 gaztek, gure semeak, daude Zabaian. Etxetik 60 kilometrotara, bizi izandako egoerak ikusita, guretzat hori hasi ginenean bizitzen, esaten genuen hau bai da erresa, goiz berean joan, egon eta bueltatu bazkaltzera. Baina aldi berean hori egia da, baina oso gordina da jakitea gure semeak han daudela, preso, beraien bizitzak ezin kudeatu, gazten bizitzen duten bai oporrak, bai ilusioak eta erabat moztuak, eta ez jakitasunean zer gertatuko den beraien bizitzarekin. Eta hori da benetan zigor gordina. Kontutan izan badugula, edozein gazte bezalakoa, feria egun batean atatzen direla juerga, ospatzera feriak eta hori, eta bat batean ikusten direla gartzelan, batzuk 3 urte bizkarrean, gainean, eta beste batzuk urte tapikoarekin, ez? Eta esaten duzu, goizeko bostetan, edozein herritan, egoaten bandi bat zara, jendea badakigu nola egoten den, ez? Orduan, nola, bai gure gazteak, gure seme alabak,
Eta bai, bestea, eta kontuta izan behar dugula, bestea baita ere gaztea zirela, eta goizeko bostetan zeudela, bueno, pues, zabalik zegoen taberna zabalik bakarren dedikoa, ez? Orduan, bapatean hori, ateatzen zaila juerga batetara, eta aurkitzen zaila gartzelan, egon dira 62 urtekin, 50 urtekin gainean eskaerarekin, orain daude 13, 12, 9 eta 2 urtekin, eta esaten duzu, hau eta logikorik, hau inion ez da gertatu, eta kontutan izan dezakegula 2006an, Barne Ministerioak mandako datuak, 9.571 kasu antzekoak, bueno, antzekoak, parekoak edo istiluak gertatu zirela, estatuko indar Guardia Zibila, Polizia Nazionala, ziurtasun indarrekin eta hori, eta kasu bakarra tratatu den terrorismo bezala hau izan da, Alsazukoa, eta eman mugitu duten kontestuan eta eman duten tratamenduarekin. Non ikus daiteke hori? Hori da gure zalantza hasieratik eta jarraitzen dugu 3 urte ondoren zalantza berdinekin eta ez dakigu noraino edo noiz arte izango den gure sufrimendua, gazteen sufrimendua, herriaren sufrimendua eta... Gero, pixka bat komentatzea, zuk esan duzuna hori 1000 egun beteko dituztela laster, abuztuaren 10ean, guk ere hasieratik esan dugun nola erabili duten prisión prebentibaren gaia. Irmoa, epaia irmoa izan arte, badago baita ere eskubideak, esaten dena, ez? Prisión prebentiba erabiltzen da, dagoenean arrisku bat edo alde egiteko, edo ez betetzeko bete behar diren, eskatzen diren baldintzak. Gure kasuan hasieratik erabili da, eta esan da bazegoela arrisku hori alde egiteko. Urte bat egon ziren gure lau semeek hemen bizitzen eta gainean bazeuskaten 50 urteko zigorrak, eta hala ere hemen egon ziren bizitzen, beren bizitzan normala arrunta aurrera eramaten, eta ikusi da hori ere izan dela baliabide bat gure semeak zigortzeko. Eta hain justu aste honetan Fair Trials erakunde giza eskubideen aldeko erakunde bada, eta beraiek salatu duten nola erabili den Espainiako justiziak nola erabiltzen den hori, eta nola erabiltzen den bide hori zigortzeko, eta hain justu gure kasuak jarri da adibide moduan. Nola 1000 egun gartzelan epaia irmo izan gabe. Eta nola beste kasuetan ikusi dugu, ezagutu ditugu beste adibideak, non zigorrak benetan edo eskaerak oso potenteak ziren, eta irmo izan arte kalean egon dira. Orduan, hor ere desoreka. Baita ere Kataluniako presoekin gauza bera erabiltzen ari dira. Orduan, erabilpen politikoa eta zigorra handitzeko erabiltzen da modu hori, eta ez justiziaren ildotik. Lotxagarria da, hasieratik, audientziara juntzirenetik, autoan agertzen zela hitzak testualak, ez? Van a la cárcel, entran en prisión porque son hijos de familias arraigadas y las propias familias pueden propiciar la fuga de sus hijos. Zaten duzu, nundik, justu kontrakoa izan da beti, justu kontrakoa, eta kasu berdina oso gertu izan dugu Iñaki Urdangarin familia arraigada, eta honek izan du eskubide guztiak kaletik ibiltzeko, bere bizitza normaltasunera eramateko eta hori. Orduan, ez da logikarik, esaten duzu, farra ematen duela, baina era berean, sufritzen duzu, beraiek jartzen duten olako. Gaina, ematen du behatza begian sartu behar dizutela min gehiago egiteko, holako eskaerarekin eta... Aurrera eraman da, justiziaren logika ordez, injustiziaren logika nahita. Injustiziak edozein momentutan, 3 urte hauetan, baldin bazegoen aukera zerbait zuzentzeko edo amaitzeko gai honekin,
justo kontrakoa gertatu da. Izan da, erakusteko zenolako indarra daukaten batzuek, zenolako helburuak badauzkaten, eta hildo beretik jarraitu du. Injustizia, zigorra eta eredugarria izatea. Biok komentatu duzu baita ere, nola hainbat mobilizazioa egin izan diren denboraldi honetan, kasua ezaguteraz izan da, jendetza mobilizatu izan da bai Altsasun, bai Iruña herrian, eta geroz eta gehiago ezagutzen ari da bai estatu mailan eta internazionalean. Uste duzue laguntza eskiniko dutela kanpotik zuen kasua ezaguterazteko edo ahalik eta eskubide gehien lortzeko? Nik uste dut gure helburu bat izan dela sozializatzea, zabaltzea eta jendeak eta gizarteak jakin dezan zenolako injustiziak betetzen eta gertatzen ari den zuzenbide estatu batean, esaten dena, zuzenbide estatuan. Justo kontrakoak, justiziak erabili da modu maltzurrean, modu errepresibo batean, eta gure ariketa hori 3 urtez jendeak esaten jo, Altsasuko gurasoak leku guztitan agertzen zarete. Hori, argi geneunkan zabaldu behar zela gaia, eta salaketarekin nik uste dut begi asko daudela gure kasuaren gainean. Eta hori epaitu behar dutenak eta politikoek badakite ere. Altsasuko gaiak ez da edozein gaia. Eta edozein mugimendua eginda ere, orain badakite bai Amnistia Internazionala, bai Fair Trials, bai Europan, bai Amerikan ere, benetan ikusten ari da mundu mailan jendea gero eta jende gehiago badaki Altsasuko edo Altsasun edo Altsasu herri txiki badela, Euskal Herrian kokatuan dagona non injustizia izugarria betetzen eta gertatzen ari den. Eta injustizia izugarrik. Guk ikusten dugu eta jarraituko dugu. Irailaren 18an egingo da epaia eta buruan badugu alde batetik mobilizazioak ezin ditugula konkretatu edo zehaztu abuztua tartean eta hau sortu delako baita ere mapatean, baina bai buruan dugu Estrasburgon egongo garela berriro, bai Altsasun zerra antolatuko dela, eta aurretik abuztuaren 10ean beteko direla 1000 egun, eta bai Altsasuko plataformak antolatu ditu ekitaldi desberdinak. Igual orain aipatzen dugun edo beranduago, ez dakit. Hau izan da elur boluta bat, txikia hasi zen, txikia komunitartean, eta hasitzen, baina ez gu bakarri hemen mugitu garelako, baizik gure atzetik badago jende pila bat eta jendea gizarteak baita ere ikusi du nondik nora mugitzen ari garen, edo nondik nora mugitzen ari da estatua, holako bortikeriak egiten eta hori, eta boluta eginda hain handia, orain, nahi bali baute, belek esan duen bezala, nahi bali baute, gelditu dezakete, eta hor geratuko da komunitatean, edo bestela boluta aurrera jungo da, ez? Baina ez bakarrik gure indarrarekin, baizik gizartea ematen ari den indarrarekin, jendea dago nahiko erreta, hau ikusita, eta ezin dela honekin aurrera jarritu. Bai, ikusten dugu turra orain pasa dela eta jendeak gure kamisetekin eta errepidean Altsasukoak aske. Ikusten dugu Brasilgo foroan baita ere egun hauetan azaltzen dela Altsasukoaren aldarrikapena. Ikusten dugu Kuban, ikusten dugu munduan zehar jendeak bai politikoki edo ekitaldi politikoetan bai oporretara joan da ere, eramaten dutela gure edo bandera edo gure kamiseta eta erakusten dute begira oporretan gaude edo politika egiten edo lantzen eta buruan dugu Altsasukoen bai injustizia eta aldarrikapena. Eta hori eskatzen dugu, ze azken finean gure gizartean gauzak oso efimeroak dira eta hainbeste gauzak gertatzen direnez eta informazioa etengabe sortzen denez, gure beldur bat bai izan da ea jendeak edo jendarteak ahazten du gurea eta sortzen da beste historia eta estaltzen du gurea.
Eta argi dugu badaudela gauzak oso garrantzitsuak, badaudela beste aldarrikapenak ere, badaudela injustizia izugarriak, gurea ez dela bakarra, baina guri tokatzen zaigu aldarrikatzea eta gogoratzea gurea. Eta beti ere baita ere zubiak eta elkartasunak sortzen edo eraikitzen beste injustiziarekiko. Ikusten dugu datorren irailean baita ere beste epaiketa bat egongo dela hemen. Gure kasuan adibidez, gure bi abokatu hor tartean daude baita ere. Baita ere daude bi psikologoak gurekin egon direla, bat guri gurasoak laguntzen eta beste bat gure semeei. Orduan ikusten dugu bai gurean, baina bai sortu behar dugula denon artean indarra eta hori jarraitzea gure borrokan. Koldo, Bel, mila esker hona etortzeagatik, kasuari buruzko eman duzuen datu guztiengatik, espero dugu irailean dena ondo joatea, besarkada handi bat eskaintzen dizugu zuei eta baita ere zuen seme alabei, eta espero dugu dena ondo ateratzea, sorte hona po dizugu mesedez. Mila esker, baina behira, bai gogoratu nahiko nuke, abuztuaren 10ean egingo da ekitalditxo bat Altsasun, da larunbata, baina goizean prestatu dugu Beriainen igoera. Orduan, goizeko 9:30 igoko da Beriainera, 11etan uste dut egongo da ekitalditxo bat goian, baina Altsasun bertan eguerdian 12:30 egingo da beste ekitaldi bat, eta arratsaldean ere. 1000 mezu, 1000 musu. Orduan, informazio hori joango gara zehazten eta zabaltzen, baina ja jendeak entzun dezan eta pixka bat antolatzeko ere. Ekitalditxo politak bai mendira igotzea eta ezin duena arratsaldean izango du aukera berriro ere gogoratzeko eta indarrak biltzeko. Animatzen dugu, hemendikan, hori Iruña herria, aztango mendigo izalei ekitaldi polit bat izango dela eta goiza polit bat pasatzea Beriainera igotzen. Orduan, konbidatzen ditugu hemendikan. Hori, espero dugu jende animatzea, ahalik eta gehien elkartasunela opatzera eta baita ere egun paregabea pasatzera. Hori da. Berriz ere mila esker bioi eta sorte ona. Mila esker. Eskerrik asko. Mila esker. Abuztuaren 10ean larunbata Erdi Aroan murgilduz, Enkart herrietatik iritsiko da Burdina Urdazubira. Artisauak egun guztian zehar, haur jolasak, zikiroa. Abuztuaren 10ean larunbata Urdazubin, Burdin eguna. Arratsaldeon, gure bigarren elkarrizketa daukagu oraingoan, Luzia eta bai dauzkagu gurekin. Luzia Nafarroako Iesaren aurkako batzordeko kidea da, eta bai Nafarroako Gaztediren Kontseilutik dator. Eta biek elkarlanean egon izan dira hainbat urtetan, eta gaixotasun honi buruz eta datuak ekartzera datoz. Arratsaldeon bioi, zer modu zaudete? Kaixo. Igual pixkat urduri aurkitzen zarete, pixkat telebista horrean egoteagatik? Pixka bat beti, bai. Hartuko dugu esperientzia, bai. Kontigu zuen, biek elkarlanean eritu izan zarete denboraldi batean, baina oraindik ere ez dakigu zehazki zer motatako lanak edo zer motatako batzordeetan edo elkarretan lan egiten zuten, kontigu zuei buruz. Hasiko naiz ni? Bai. Ni esan duzunez Iesaren aurkako batzordean lan egiten dut. Gure batzordea 1987an jaio zen, hau da, orain dela 32 urte ez. Eta orduan, gure helburua ia hasieratik nolabait mantentzen da, baina egia da infekzioaren urte hauetan nolabaiteko aldaketak izan dituela eta gure batzordea baita ere aldaketa horiei adaptatu egin gara, ez?
Orduan, gure helburua betidanik izan da gizarteari gibaren inguruko kontuetaz sensibilizatzea eta giba bizibilizatzea. Eta lan hau egiteko edo helburua lortzeko programa ezberdinetaz edo ezberdinak bultzatu izan ditugu helburua lortzeko. Orduan, egia da, gure batzordea gai oso zehatz batean lan egiten dugula, bada giba eta baita ere sexu bidez transmititzen diren beste infekzioak lantzen ditugu, nolabait bide berean doazelako, baino eta hortarako programa ezberdinak egiten ditugu. Egiten dugu gibaren aurkako froga, egiten ditugu kanpaina ezberdinak eta horregatik hemen gara biok, pixko bat gure kanpaina baita erasaltzeko. Egiten ditugu proiektu ezberdinak, bai kolektibo ezberdinetako edo ezberdinetai jope. Zuzentzen ditugun jarduera ezberdinak egiteko, bai emakumeendako jarduerak, baita ere badaukagu gizonen bidez beste gizonekin sexu harremanak dituzten gizonendako programa eta jarduera zehatzak, gazteriarentzako baita ere jarduera konkretuak, eta informazioa, material preventiboa eskuratzeko gunea baita ere bagara, eta aholkularitza inguruan egiten ditugu baita ere interbentzio ugari. Osongi. Eta Gazteriaren Kontseilua ere bai, justo urte berdinean sortu zen, eta helburu nagusiena da izatea gazteria eta gobernuaren arteko nolabaiteko interlokuzioa edo harreman mantentzea. Horretarako lantzen ditugu gazteriari gehien interesatzen zaizkigun arazoak edo gaiak. Gurasoen etxetik alde egitea edo lan duinak lortzea, osasunari inguruko gai ugari ere bai. Horretarako saiatzen garena da parte hartze espazioak sortu, gazteok gai hauei buruz dugun iritzia eman ahal izateko eta iritzi hau gero politikariek kontutan izateko araudiak edo legeak sortzerako orduan. Gazte Kontseilua gazte elkartez osatuta dago, momentu honetan 60 elkarte inguru daude Kontseiluaren barne, eta hauek dira azken finean Nafarroako gazteriaren espazioak edo eremuak osatzen dituztenak. Eta egiten ditugun jardueren artean, arlo desberdinetako kanpainak edo horrelako inzidentziak, eta osasun arloan zehazki Iesan aurkako batzordearekin kanpaina mankomun hau da agian ikusgarriena, edo kanpora begira gehien ikusten dena. Hala ere ez da lehenaldia bien artean elkarrekin elkarlanean zaudetela kanpainare bat egiteko edo beste proiekturen batetan, ez da? Batez ere, festen inguruko kanpainetan lan egin dugu. Bai. Bada San Ferminetan, baita ere auzoko jaietan, eta duela 3 urte hasi ginen, baina batez ere azkenen urtean eta aurten egin dugu kanpaina nahiko potentea Nafarroako festival guztietan. Bai. Eta gero biok baita ere parte egiten dugu gozamenezko programan, dela gazteria eta sexualitatea lantzen duen programa berezia. Datuei buruz pixkat hitz eginez, oraingo momentuan zenbat kasu daude Nafarroan zehar ihesa daukaten pertsonen inguruan? Bira, gu orain daukagun datuak Osasun Publikoko Institutua eskaintzen dituen datuak dira eta 2017ko datuak dira azkenengoak. Orduan 2017an 41 kasu berri izan ziren. Nafarroan 2038 pertsona hitz egiten dugu gibadun pertsonetaz. Eta ez iesadunak, zergatik giba duten edo birusa duten pertsonak direlako eta iesa duten pertsonak gaixotasuna duten pertsonak dira eta hauek askoz gutxiago direlako. Beraz, datu hauek egia da orain dela 5 urte gorakada importantea izan zutela, azkenengo urtetan pixko bat berago joan ziren eta azkenengo urtean 2016an 36 izan ziren eta 2017an 41. Beraz,
ikus dezakegu nolabait, datuak baita ere nolabaiteko gorabeherak dituztela, baino datu horiek mantentzea guretzako baita ere, datu kezkagarriak dira, ez? Zer egiten ari gara, datu horiek mantentzeko. Eta hori gibaren aldetik, baino gu baita ere eta gure kanpainak ez dira bakarrikan giban, ez dute bakarrikan giba begiratzen, baizik eta sexu bidez transmititzen diren beste gaixotasunak, eta hauek bereziki sifilis, klamidiak eta baita ere institutoak ematen dituen datuak ikus dezakegu datu hauek batez ere bai handitu egin direla nahiko gainera. Uste duzue, horren aldian, azken aldi honetan, gaixotasun sexualen transmisioi buruzko ez dakit kezkak edo kontzientzia falta areagotu egin dela, gazteok gutxiago kontutan hartzen ditugu sexua dakarren arriskuak? Bueno, egia da datuek gauza bat esaten dutela, eta gero egia da baita ere, agian 80. hamarkadan eta IESak eta zuen presentzia askoz handiagoa zela, eta lan asko egin zen honen prebentzioan, ez? Hortik aurrera, poliki agian presentzia hori behera joan da, azkenean baita ere infekzio kasuak behera joan zirelako, eta orain aurkitzen gara nolabaiteko repunte batekin, ez? Orduan, badirudi gai honetan lan egiten jarraitu behar dugula, ez? Kanpainak egiten eta azken finean ez bakarrik gibaren inguruan, baizik eta Luziak esaten zuen bezala, ez? Sexu harremanak izaterakoan, harreman osasuntsuak, errespetuzkoak izatean, eta hor barruan sartzen da bakoitza bere burua zaintzea, besteena zaintzea, eta horren inguruan gero eta kontzientzia gehiago sortzea interesgarria da, ez, beti. Eta gero baita ere, nabaritzen da nolabaiteko aurreiritzia gazteriaren inguruan, ez? Azken finean, lan egiten dugu festa inguruan eta hor gazteria biltzen delako, ez? Gazteoi festa atratza gustatzen zaigulako, baina helduei ere bai, eta gazteok agian aktiboa gara harreman sexualetan, baina helduak ere bai, horrek ez du esan nahi gazteok bakarrik ditugula arriskutsuak diren sexu harremanak, ez? Baizik eta biztanleria osoak jakin behar dituen gauzak direla. Orduan aurreiritzi hau haustea ere interesgarria da, ez? Eta sexu harremanak bakarrik koitoan ez direla zentratzen eta beste modu asko daudela disfrutatzeko zure lagunarekin edo neska lagun edo mutilagunarekin, ere garrantzitsua da. Bai, hortan baita ere esan, ikusten dugula biok. Hezkuntza afektibo sexualaren aldean, falta, ez, dugula gazteok, eta horrek baita ere egiten duela, nolabaiteko arrisku praktikak izatea, baino baliabide horiek ez ditugulako edo ez digutelako ematen, ez? Eta hortan, gure kanpainak ere, saiatzen gara, hezkuntza afektibo sexualari garrantzia ematen eta hori mahai gainean jartzen, ze gazteok behar dugun zerbait delako, ez? Ikaragarria. Harrigarria da ere, oraindik ere, gaixotasun batzuei buruz daukagun irudia, ez da? Iraganeko irudia, hainbat kontzeptu non gaur egun gezurrezkoak diren, baina oraindik ere badago jendea, bai ez jakintasunagatik edo ez duelako sinitsi nahi, horrela ez dituela ikusten. Noek ikusten duzute zuek kasu hauek? Nik erantzun, bale. Berdin zait. Bai, egia da, estigma eta diskriminazioa handia dago, batez ere gibaren kontuan, zergatik. Hasiera batean transmisioa edo infektatzen ziren pertsonak nolabait kolektibo zehatz batzuetan edo batzuetakoak zirela esaten zen, ez? Orduan, ziren homosexualak, baita ere sexu langileak, drogak bia parenteralaren bidez hartzen zutenak, eta bar. Hori egia da, urte hauetan transmisio bidea aldaketa izugarria eman duela, eta orain sexu bidez transmititzen diren birus batez hitz egin dezakegu. Beraz, hortan guztiok sartzen gara edo arrisku praktikak mantentzen ditugun guztiok.
arrisku praktikak baita ere edo praktiketaz hitz egiten dugunean nahiko ambigua izan daiteke, baino praktika zehatz bat da, eta bada penetrazio hori, preservatibo hori gabeko penetrazioa. Orduan, praktika hori izaten duen edonork, arrisku praktika mantentzen ari du, eta beraz, bai HIV edo bai beste sexu bidez transmititzen den infekzioa izan dezake, ez? Eta egia da, pixko bat, gazteen kontuan edo gazteen inguruan, ze orain dela urte asko, institutoak ez ziguen adinaren inguruko datuak errazten, ez? Eta orain dela 3 urte, bai hasi zen datu horiek errazten, eta bai ikusi dela, gero eta pertsona gazteagoak infektatzen garela gibaz. Eta orduan hori baita ere, kontuan izan behar da, kanpainak eta pixko bat hortan, zehazteko ez da. Kanpainak azaldu dituzu eta azkenealdian eman zuen kanpainarik ezagunena izan zen, adibidez Sanferminetakoa, ez da, aurkezpena egin zenuten eta Sanfermin osoetan zehar egon zineten informazioa eskaintzen, datuak biltzen, nolakoa izan zen esperientzia hau? Beti oso positiboak izaten dira horrelako kanpainak, ez? Ikusgarritasun asko izaten dute eta gainera Sanferminetan izan da hemen dugun festari garrantzitsuenean oso momentu aproposa da gai hau lantzeko. Oso sentsazio onak utzi zituen, ez? Egiten dugun 3. urtea da dagoeneko, orduan ja badaukagu ibilbide bat eta agian hasieran egin genituen akatsak orain ja ez ditugu egiten eta horrek kanpaina gero eta haratago eramatera bultzatzen gaitu. Kanpaina azken finean bada gazteok eta jendea biltzen den tokietan material preventiboa eskuragarri egotea dohainik. Eta horretarako tabernetara joaten gara eta parte hartzen duten tabernetan edo festa zonaldeetan, baita ere txosnetan eta bar, kartelak ipintzen ditugu, bertan material preventiboa eskuragarri dagoela jakinarazteko. Eta material preventiboaren artean, gehien bat preservatiboak daude, baina baita ere lubrikanteak eta preservatibo femeninoren bat ere badago. Hori da. Eta orokorrean nolako izan da jendearen harrera kanpaina honen inguruan? Ikusi duzute grinerarekin jakiteko interesa izan dute edo pixkat ere, ez eten beste inporta? Ez, harrera ona duen kanpaina da. Egia da, azkenengo 3 urte hauetan bultzadan handia eman diogula kanpainari, baino atzetik datorren kanpaina da, ez? Ze azkenengo 3 urte hauetan Iruñeko udalarekin edo Iruñeko udalaren diru laguntzarekin kontatu dugu, eta horrek egin du, bultzada handia ematea, batez ere ikusgarritasunaren aldetik, ez? Ze esaguna da, hori, betiko kanpaina dela, eta ja tabernetara gerturatzen garenean material preventiboarekin gure zain diren daude, eta hori, guretzat baita ere positiboa da, erreferenteak izatea horren inguruan, ez? Eta festetako osasun sexualaren inguruan zurekin kontatzea positiboa da. Eta jendearen harreraren artean baita ere ona. Egia da, aurten baita ere saiatu gara pixko bat, buelta bat gehiago ematen, ikusten genuen material preventiboa eskuragai zegoela eta ondo, baina gure kanpaina sexualitatearen begirada zabal batean oinarritzen den kanpaina bat da. Eta orduan hori nolabait azaldu nahi genion baita ere gizarteari, eta orduan aurten egin ditugu tarjetero txiki batzuk, eta jartzen ditugu esaldiak nolabait, pixko bat zabaltasun hori baita ere isladatzeko. Kanpainaren helburua pertsonen artean daukagun komunikazioetan, topaketetan, harremanetan, baitugu hola 3 eje, ez? Dibertsitatean oinarritzea, adostasunean eta berdintasunean, ez? Eta uste dugulako, pilar horietan oinarritzen diren harremanak, zaintzazko harremanak izango direla, ez? Bizkat ere, elkarrizketaria amaiera emateagatik, datozen hilabeteetan beste proiektu handi batetan sartuta egongo zarete, edo
auzo eta herrietako festetan zentratuko zarete daukaten garrantzia hilabete honetan eta oporretango delako. Bai, bueno, San Ferminetako kanpainaren ondorioak edo ikusi behar ditugu eta ebaluaketa egin urrengo urtera ja begira. Eta bai, urte osoan zehar, bai herrietako jaietan, baita aurrera ematen diren festivaletan ere bertara joaten gara kanpainarekin, beste irudi desberdin batekin, baina azkenean oso helburu berdintsuekin. Eta haietan oinarrituko gara hilabete hauetan zehar, gero ja berriro urrengo urtera berrira berriz ere gurpilan sartzeko. Bai, eta gero, buelta bat beti ematen diogu kanpaina, ez da berdin bizia dagoen kanpaina bat da, eta orduan, konfederatzen ditugun aldaketak egiten diogu, ez da baita ere, non jarri begira da, ez de kolektiboan, nola, horri baita ere buelta bat ematen diogu, eta egia da, erreferentea garela, ez? Gu hasi ginen kontaktatzen festivalekin, eta orain gauza buelta ematen ari du, ez? Eta orduan herriko festetatik ditzen, ikusi dugu, karpa batekin izaten zarela, jartzen zaretela festivaletan, orduan, eta horrekin, igual ikusi beharko dugu zer egin, ze gara inbeste, eta jaiak gero eta gehiago dira. Orduan, baina gure helburua da ahalik eta esparru gehienetan egotea eta gure mezua zabaltzea. Mikote, mi esker hona tortzagatik, konpartitu duzun informazio guztiarengatik, espero dugu abuztu irailean, oraindik editzen diren enbeste jaietan lanean jarraitzea, lan oparoa espero dugu, eta beste aldi batetan tren aldi bat duzute berriz ere beste konturen bate kontatzera, ongi etorri emango dizugu. Mila esker. Eskerrik asko. Zuei. Hau izan da guztia gaurkoz, mi esker hor egoteagatik, gu bihar itzuliko gara beste edukiekin eta espero dugu zuek ere hor egotea. Mi esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.